sustraia saioa Aiako testatze zentrotik zabalduko dugu, GESBAK programarekin. Behiei egindako ekografien bidez, abereak gizentzeko denbora etekintsuagoa izatea lor daiteke. Albistegian, Gourmets azokaren edizio berria hitz egingo dizuegu. Ondoren, Baias garagardotegia bisitatuko dugu. Artisau garagardoa egiten duen lantegi txiki hau Euskal Garagardo elkarteko kidea da. Azkenik, Arabar bolaiokoa aurkeztuko dizuegu. Herri kirol honek zale asko ditu Arabako lurralde historikoan. Martxoaren 11an, Aiako testatze zentroan GESBAK 4.0 programaren bigarren fasea jendarteratzeko jardunaldi bat antolatu zuten. Programako kideak lanean aritu ziren nahian. Besteak beste, blonde eta limusin arrazetako abereei ekografiak egin zizkieten. Horrez gain, testatze fasean dauden zezenei ohiko pixaldiak ere egin zizkieten. Zentsira zentroa Badajozen dago eta bertako teknikariek ekografiak egiten dituzte haragiaren kalitatea zehazteko. Inbaditzailea ez den teknika bat erabiliz, 3 ebaki simulatzen dute 12 eta 13 saietzen artean. Beste ebaki paralelo bat gantz infiltratua neurtzeko eta 3. ebaki bat aldakan larruazalpeko gantza kalkulatzeko. Horrek guztiak pisuarekin batera kanalaren emaitza ematen du. Andresek Zentsira aurkeztu digu eta gaur Aian zer egiten ari diren azaldu digu. Badajozeko Zentsira zentroa odolgarbiko arrazak zaintzen, hobetzen eta sustatzen dituen zentro publiko bat da. Odolgarbiko hainbat arraza ahazten dituzten abeltzainekin ari gara lanean. Blonde eta limusin arrazen testatzea amaitzen duten abereen haragiaren kalitatea ebaluatzen ari gara. Datu hoiei guztiei esker, eta larruazalpeko koipea, gantz infiltrazioa eta bizkarraren lodiera neurtzeko ateratzen ari garen datuei esker, elkarteak ugaltzailerik onenak zeintzuk diren erabaki dezake eta merkatu bidean jarri. Teknika honek berdin-berdin balio du ugaltze eta gizentze animalientzat. Bi erabilera ditu. Bat, gizentze animaliak hiltegira eramateko unerik onena ezagutzeko. Eta bi, egunen bateko ugaltze abereak ebaluatzeko. Teknika hau ez da inbaditzailea. Haragiaren kalitatea zein den jakiteko aukera ematen digu, animalia hil gabe. Gizentze abereen kasuan, balio du jakiteko zeintzuk jarraitu behar ditugun gizentzen eta zeintzuk eraman hiltegira. Testatze zentroko Antoniok, Martinek eta Naroak ganadua maneiatzen dute ekografiak egiten diren lekuan geldiune bat egiteko. Anderrek, estatuko blonde arrazako koordinatzaileak, GESBAK 4.0 aurkeztu digu. Proiektu honen helburua da haragibehien errentagarritasuna bermatzea eta lan hauetako bat da ekografiak egitea ikusteko haragi kalitatea, gero bai bizirako animaliak aukeratu ahal izeteko, zeintzuk ematen dituzten errendimendu honenak, eta gero bai gizendegietan ikusteko zein izango litzateken hiltegiratzeko momentu egokiena. Adin eta pixu aldetik lote oso uniformeak daudelako aukeratu dute Aia. Proba hauek egiteko Aia aukeratu dugu, limusin arraza eta blonda arrazarentzako erreferentzizko zentroa delako, bertan egiten ditu gure testaje loteak eta honek ahalbidetzen diguna da proiektuan lan egitea animali homogeneoekin, lote homogeneoekin, adinez eta gero baita hasteko baldintza berdinetan, bai pentsu, bai leku berdinean egiten denez, horrek ematen digu datu fidagarriak ateratzeko aukera.
GESBAK programaren teknika txerri aziendekin sortu zen eta Argentinan adibidez oso hedatuta dago. Teknika hau merkatuan oraintsu hasi den zerbait da, leku gutxitan dago erabilia eta proiektu honen bitartez saiatzen ari garena da gure arrasentzako erraminta hau balidatzen eta proiektuaren amaieran espero dugu erraminta hau baliogarri izatea, bai gure hobekuntza programetan aplikatu ahal izateko edo baita gizendegietan ikusteko zein den animaliak hiltegira eramateko momenturik egokiena. Blonde arrazako hazienda kopurua nahiko egonkorra da Euskadin, hala nola ganadutegietan edota abere taldeetan. Bestalde, hobekuntza genetikoa martxa honean doa. Blondako zentsuak esan liteke azkenengo urteetan mantentzen ari direla, gaur egun badauzkagu 600 bat ama eta guztira 1000 bat buru egongo dira Euskadi mailan, banatuta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, gehien bat Bizkaia eta Gipuzkoan, gutxi gora bera 30 bat ustiategi egongo dira eta genetika mailan esan behar da urtero bezala akoplamentu programa bat daukagula eta ustiategietara joaten garela hobekuntza genetikoa aplikatzera eta orduan esan liteke lan interesgarria egiten ari garela arraza hobetu eta produziorako ondo bideratzeko. GESBAK programak onurak eta eraginkortasuna ekar diezazkieke Euskal Abeltzainei. Ugaltze zein gizentze animalientzat erabilgarria izan daiteke. Bigarren kasuan, gantz mailari buruzko datuak edukitzeak gizentze denbora pertsonalizatzea ahalbidetzen du. Hau da, abere bat noiz gizendua dagoen jakiteko balio du eta horrek aurrezpen handia dakar gizentze denbora alferrik luzatu beharrean. Ekografia hauen helburuak bi izan daitezke, bat izan liteke bizitarako animaliak aukeratzea, ikusi dezakegu momentuan biziri dagoen animali batek zer rendimendu izango duen gero hiltegian, hori gero estrapolatu daiteke hobekuntza programan, bere descendentzia hobeago izango delako hiltegian, eta beste alde batetik, beste faktore garrantzitsu bat, honek lagundu ahalko ligukena da, gizendegietan ikusten zein den hiltzeko momentu optimoa, eta holan abeltzainak badauka aukera egun batzuk behintzet aurrezteko, eta ez daiten egon animali bat ustiategian jaten, eta hor dirua galtzen egongo ginateke. Orduan, era honetara lortu genezake gehiegizko egun horiek ebitatzea eta holan diru bat aurreztu ahal izatea. Abeltzainak aiara iristen hasi ziren. Euren ustiategien etekinak hobetzeko datu garrantzitsuak eman diezazkiekeen programa bati buruzko informazioa jaso zuten. Neikerrek GESBAK 4.0 programarekin kolaboratzen du, behi azienden metano eta karbono dioksido kantitateak neurtzen ditu. Idoia eta Asier ere hurbildu ziren Naiara, neurketak egiteaz arduratzen dirata. Neikerrek Arkautin dituen instalazioetan haiekin izan ginen neurtzeko makina eramangarria ikusten. Sniffer izenez ezagunak Neikerrek onelako 6 makina ditu eta laster hoietako bat eramango dute Aiara. Esne ganaduaren emisioak 2017 geroztik neurtzen dituzte. Arkautin 2 urte daramatzaten neurketak eskuz egiten. Laster, haragi ganaduaren emisioak neurtzen hasiko dira GESBAK programaren bidez. Normalin, animaliak egoten dire pentsua jaten, bai robotekin, bai estazioetan 10 minutu inguru, eta 10 minutu horretan guk neurtu dezakegu metanoaren isuriak eurak jaten duten bitartean. Beste korta batzuetan guk ez dakau olako tresnak robotak edo elikaduraren estazioak, ordun neurtu bideu banan-banan animaliak. Horretarako, olako tubo batekin ipintzen dugu animalien musturrean,
Ordun eurak arnasa hartzen duten bakoitzean, olako tubo batekin ipintzen dau animalien musturrean, eta bomba batek zurgatzen dau animalien arnasa, eta arnaseetan neurtzen dau, bai metanoa, bai CO2 animali bakoitzeko. Ganadutegi bakoitzaren atzean, ikerketa eta esperimentazio lan handia dago azienden emaitzak hobetzeko. Ingurumen hobekuntzak ere aurrera daramatzate. GESBak lan hoien guztien adibide da. Gourmetzaretoaren edizio berria antolatzen hasi dira. Madrilen izango da apirilaren 7tik 10. 6 pabiloi izango ditu, eta 100.000 bisitari baino gehiago. 2.100 erakusketari eta 1.500 nobedade izatea espero da, azokaren historiako kopururik handienak. Beti bezala, Euskadiko nekazaritzako elikagaien industriaren presentzia nabarmena izango da. Madrilgo erakustoki bikainean, gure ekoizleek euren produktu klasikoak erakutsiko dituzte, baita nobedadeak ere noski. Hoi bezala, Euskadik gure elikagai aberastasuna erakutsiko du berriro, batez ere artisau produktuetan oinarritua. Sustraia saioa ere Madrilen izango da gure elikagaien industriari laguntzen. Artisau teknikekin egindako mikrogaragarduen buma lehertu aurretik, Baias garagardotegia izan zen Euskadiko lehen garagardogilea. Baserri eder batean dago, Oiardo herri txikian, Urkabustaizen. Idoia eta Txelu dira bazkideak, duela 15 urte ireki zituzten ateak Txeluren familiako baserri batean. Euskal Garagardo elkarteko kideak dira. Elkarte hau 2014an sortu zen eta Euskadiko artisau garagardogintzako 20 lantegi biltzen ditu. Baiasen aurkitzen dugun lehen gauza, taprun bat edo txorrotak dituen dastaleku bat da. Hemen, garagarduen mundu berezian sartzen gara. Baias proiektua duela 17 urte sortu zen. Merkatuan etzegoen produktu bat eskaintzeko asmoz. 2010an lantegia antolatzen hasi ginen, eta abuztuan martxan zegoen. Beraz, aurten Baiasek 15 urte betetzen ditu. Sari eta aintzatespen ugariek lantegi honen lan ona bermatzen dute. Gure ibilbidea Bartzelonan hasi genuen. Barcelona Peer Challenge sariketan aurkeztu ginen, eta lehenengo urtetik urtero lortu ditugu sariak. Azken boladan, beste lehiaketa batzuetan parte hartzen hasi gara, eta sari batzuk irabazi ditugu. Baiasen garagardo batzuk urtero egiten dituzte, eta beste batzuk denboraldika edo. Guztira, 25 marka merkaturatzen dituzte. Garagardo mota batzuk ia urtero egiten ditugu. Adibidez, Bitter garagardoa, ingeles estilokoa, Txabela, mingotxakoa, American Strong Ale, Singapur, arrakasta handikoa, edota Gringo American Pale Ale. Garagardo hoiek eta besteren bat gure ohiko eskaintzaren parte dira. Noizean behin, beste batzuk ere egiten ditugu. Hilean behin edo urtean pare bat aldiz. Erreferentzia hoien guztien artetik, garagardo ekologikoa ere nabarmentzen da dagokion egiaztagiriarekin. Baias Eko izen xumeak lehen gai ekologikoari egiten dio erreferentzia. Botilan bakarrik egiten dugun garagardo hori bat da, pils bat. Baiasen gela oso erosoak eta atseginak jartzen dituzte bezeroen eta lagunen eskura. Asteburuetan zabalik egoten diren espazioak dira.
Aste Santutik Gabonetara. Baias garagardotegian antolatzen diren ekitaldi ugariak sare sozialetan iragartzen dituzte. Tximiniadun eta lorategidunak diren espazioetan barrena gidatu gaitu Idoiak. Eskaintza gastronomikoan eta pintxuetan oinarritutako garagardo dastaketak egiteko aukera dago hemen. Baias tiene dos espacios, el caserío. Baiasek bi gune ditu. Ekoizpen gunea, hau da lantegia eta biltegiak, eta jendeak erabil dezakeen gunea. Barrualdean espazio gehiago egokitu ditugu. Horrela, etortzen den jendeak garagardoa eros dezake, baina edan ere bertan egin dezake. Txorrota bakoitzean barietate bat dago. Orduan, jendea etortzen da, pinta bat garagardoa hartu, eta zerbait erosten du. Zerbait jateko aukera ere badago. Jatekoen eskaintza zabaltzen hasi gara. O comer, bueno, estamos ampliando un poco la carta de comida. Espazio batzuk egokitu ditugu. Eguraldi txarra egiten duenean, jendea aterpean egon dadi. Baserriko espazio guztiak errespetatu ditugu. Egitura ukitu gabe. Sukaldea beti egon den lekuan dago. Pintxoak eta janariak bertan prestatzen ditugu. Beste bi espazio daude. Bata lorategira agertzen da. Eta baditu mai batzuk. Garagardoak bertan edateko. Baserriko lekurik politena lorategia da, dudarik gabe. Oso handia da, naturaz gozatzeko. Inguruek merezituteta. Porque el entorno, la verdad que lo merece. Baiasek ekoizten duen gehiena Araban eta Katalunian saltzen da. Baina lantegiaren arima elaborazio eremuan dago zalantzarik gabe. Txelu Maixu garagardogilea sukalde esaten dioten leku batean dago. Estamos en la sala de elaboración. Elaborazio gelan gaude. Sukalde deitzen dugun lekuan. Malta eta ura hemen hasten dira muztioa lortzeko. Muztioa irakin gailura eraman eta irakiten hasten denean lupulua gehitzen dugu. Mingostasun edo zapore gehiago edo gutxiago emateko. Irakin ondoren muztioa hozkailura eraman eta hartzitzeko temperaturan hozten dugu. Eil bada 20 gradu, lager bada 13-15 gradu. Hemendik hartzi gailura doa. Legamia gehitu eta hartzitzen utzi behar da. Hartzitu ondoren elaborazio bat egiten dugu antzinako estiloan. Batzuk zuzenean botilaratzen ditugu, eta beste batzuk presioko garagardoa egiteko dira. Ur gardenez betetzen ari den tanga hau garagardoak egiteko prozesuaren hasiera da. Inguruok zeharkatzen dituen ibaitik hartu du Baiasek izena. Gatz mineral gutxiko ura da, garagardoak egiteko ezin aproposagoa. Zortea dugu, ibarreko urak gatz mineral gutxikoak direlako. Beraz, gatz gehiago duen garagardo bat egin nahi baduzu, nahikoa da gatz mineral gehiago botatzea. Gure urak gatz asko izango balu, makinak erabili beharko genituzke gatza kentzeko. Horrela asko zobe da. Plater bat prestatzea bezala da. Nahi baduzu, gatz pixka bat gehi dezakezu, baina gehiegi ez. Que no te hayas pasado, ¿no? Urtangan hainbat malta nahasten dira ze garagardo mota egin nahi den. Depende la malta que eches, pues... Zenbat malta botatzen duzun, garagardoa kolorez aldatuko da, eta galleta zaporea hartuko du. Zein garagardo lortu nahi duzun. Batez ere kolorea eta zaporea aldatuko dituzu. ¿Sabora a malta o no? Txelu Maixu garagardogilea autodidakta da eta beti bilatzen ditu garagardo mota berriak. Nosotros fuimos los primeros... Garagardo egiten lehenak izan ginen. Autodidakta ginen. Ni lanbidez sukaldaria naiz. Eta hau, kozinatzea bezalakoa da. Lehen garagardoak etxean egin, probatu, eta lako batean, lantegi bat martxan jartzea erabaki genuen. Horrelaxe hasi ginen. Ese fue el tema.
Txelurentzat lager garagardoa da egiten zailena, errazena eta aldi berean zailena. Las más difíciles de hacer, aunque parezca mentira. Gezurra badirudi ere, garagardorik zailenak lager garagardoak dira, industrialak, alegia. Oso oinarrizkoak direnez, zapore gutxi dute eta akatsak gehiago nabaritzen dira. Aldiz, lupulo asko bota ezkero, edo beste zerbait gehitu ezkero, zapore handia hartuko du, eta akatzen bat egin baduzu, hobeto eskuta daiteke. Lagerrak ordea, egiteko zailenak dira. Entre comillas, las más difíciles de hacer. Gaur ez dute garagardorik egin behar, baina hartzidura tangak biharko garbi utzi behar dituzte. Sí, pues estoy limpiando un depósito que... Tanga honetako garagardoa eren egun atera nuen. Eta orain garbitu egin behar dut. Garbitu, desinfektatu, eta ura berotu egin behar da, biharko lana aurreratzeko. Y adelantar un poco la labor, ¿no? Baiaz 2010ean sortu zen, gertuko eta kalitate honeko garagardoak egiten ditu. Baserri honetan, Baiaz etxeko garagardo sorta zabala dasta daiteke. Aste santuan, ateak berriro zabalduko ditu. Oreitiako herrian dago, Arabako lurralde osoan barreiaturik dauden bolatoki ugarietako bat. Arabako bola elkarteko bazkideak eta bola klubekoak hemen elkartu dira gaur. Astero elkartzen dira arabar bolajokoan aritzeko. Bolajokoaren barietate tradizional hau oso errotuta dago Arabako lurralde historikoan. Foru Aldundiak bolatoki asko zahar berritu ditu balio handiko kultur jarduera hau zaindu eta sustatu nahi duelako. Jose Antonio dugu Arabako bola klubeko presidentea. Arabar bolajokoa zer den azaldu digu. Arabar bolajokoak zale asko ditu. Arabako herri guztietan gaude. Herrietara jotzen dugu elkar ezagutzeko. Elkarren berri izateko. Taula bat prestatu behar da. 18-20 metro luze dena. Eta taularen amaieran, kantoi izeneko txirloa jartzen da. Gero, guarda izenekoa, eskuinean. Gero, erdikoa. Eta azkenik, karraka delakoa, ezkerrean, barrenean. El carraca que está en la izquierda al fondo. Bolatoki gehienak elizen ondoan egoten dira. Jose Antonio azaldu digu zergatik. Duela urte asko, igandetan herri osoa mezatara joaten zenean, gero herrikoak elizatik kanpo elkartzen ziren bola jokoan. Joko tradizionala da. Arabako herri ia guztietan ezaguna. De casi todos los pueblos de Álava. Arabako federazioan ia 1000 bazkide daude eta Arabako bola klubean ia 650. Araban gaur egun 654 bazkide daude. Duela urte asko desente gehiago zeuden. Dena den zaletasuna badago. Eta bolajokoa bultzatzen saiatzen gara, galdu ez dadin. Arabar bolajokoak 4 txirlo ditu eta erdikoa kantoi delakoa da garrantzitsuena. Puntuatzeko hori bota behar da lehenik. Kantoia botatzen denean, orduan batu daitezke besteak. Talde bat etortzen gara, eta iritsi ala izena ematen dugu, eta bakoitzak 2 bola botatzen ditu. Txirloak bota ala apuntatu egiten ditugu. Bota behar den lehena kantoia da. Eta beste txirloren bat erortzen bada, balio du. Alboko txirloak lehenik botatzeak berriz ez du balio. Tocar los laterales.
Oreitiako bolatokian partida aurrera doa, oso giro atseginean tximiniari esker. Emakume batzuk ikusi ditugu bolajokoan. Aurrerapena da, duela urte batzuk gizonak baino ezpaitziren ikusten. Emakumeok bolajokoan aritzea aurrerapena da. Ea animatzen diren gehiago, oso kirol polita data. Bai gizonentzat, bai emakumeentzat, bai aurrentzat, kirol polita da. 40 urte daramat. Familia bat bezalakoa gara. Arabako herrietara joaten gara, eta zoragarria da kirol hau praktikatzen duten beste herri batzuetako jendea ezagutzea. Y practicar este deporte. Jokalari veteranoak 16 urterekin hasi ziren bolajokoan. Partida hauek askari batekin eta karta partida batekin amaitu ohi dira. Hamasei urterekin hasi nintzen bolak botatzen. Lehen zurezko taula nahiko ondatuta zegoen, eta gutxi jokatzen genuen. Baina orain zaletasuna berriro piztu da. Herrien arteko txapelketan jubilatu talde bat gaude eta ondo moldatzen gara. Eta gero askaria eta mus partida. Niri biak gustatzen zaizkit, bolajokoan aritzea eta musean aritzea. Bolos y mus. Duela urte asko, bolajokoa apustuekin lotuta zegoen. Batzuek, ilkintzako txerria ere jokatzen zuten. Eguerdian, ardo zuriak eta bermutak jokatzen zituzten. Hainbat talde egin eta apustu egiten zuten. Eta gauean, sosak jokatzen zituzten. Jokalari onak etortzen ziren beste herri batzuetatik. Baten batek, ilkintzako txerria ere jokatu omen zuen. Bai txirloak, bai bolak, arte egurrez eginak dira. Gogorrak dira, eta ondo zainduzkero, urte pila irauten dute. Bola, arte egurrez egina dago. Oso ekai gogorra da, eta luzaro irauten du. Koipez eta olio zigurzten dugu. Eta bizitza osoan iraun diezazuke. Txirloak ere berdin. Bestela, zartatu eta puskatu egingo lirateke. Horregatik dira arte zurez eginak. Arabar bolajokoa 18 metro luze dituen taula batean jokatzen da. Txirloak V itxuran jartzen dira. Erpinean kantoia dago eta txirlo bakoitzak bere izena du. Erdikoa, karraka eta guarda. Txirloak nola jarri azaldu digu Jose Antoniok. Hau kantoi txirloa da. Handiena da, agerian denez. Beste hirurak berdinak dira. Ondokoa guarda deritzona da. Hau erdikoa da. Eta hango ura karraka. Jokalari guztiak bat datoz, bolajokoan primeran pasatzen dute denek. Txokoetan egiten dituzten askariekin eta karta partidekin ere primeran pasatzen dutela kontatu digute. Gero, askaritxo bat edo amaiketako bat egiten da. Eta denok batzen gara hor. Oso ongi dago. Partida hauek entrenatzeko ere balio dute herriarteko txapelketak antolatzen baitira. Partidak asteburuetan jokatzen dira, han hemengo bolatokietan, eta lehiaketa otsailetik ekainera bitartean egiten da. Arabako bolajokoan aritzen direnek primeran pasatzen dute, eta gainera, herri kirol tradizional bati eusten laguntzen dute.